gustatuko litzaidake une honetan. Izan ere, maiz, haur eta gazteek nazioarte mailako hainbat autore klasiko ezagutzeko beste hizkuntzetara jo behar izaten dute. Hori dela eta, haur eta gazte literaturan, mundu mailan ezinbestekoak diren lanak falta zaizkigu. Gabezia horri aurre egiteko sortu da bilduma hau. Hurrengo urteetan ere, gaurko lau jaioberri hauei jarraipena eman nahi dien bilduma hain zuzen. Bilduma honek haur eta gazteen adin-tarte guztiak hartuko ditu. Hau da, 4 urtetik hasi eta 16 urtera bitarteko haur eta gaztei zuzenduta dago. Horren bestez, denek izango dute lekua bilduma honetan, txikienek eta ez hain txikienek. Azken finean, helburua bat eta bakarra baita, euskaraz irakurtzea. Bideari hasiera eman zaio. Indianoa, Pinotxo, Maria Goikoa eta bar, hementxe dauzkagu beren abenturak bizitzeko prest. Orain, guri guztioi, baina batez ere, haur eta gaztei dagokie, abentura horietan buru belarri sartzea.